Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, egunon Goiuri eta egunon Mai. Egunon entzuleok, egunon Mai, Inigo, okume taula ekarri duzu Mai? Bai, egunon ekipo, okume taula eta tuper batzuk baita ere. Okume eta taperrak zertarako? Bueno, taula behean jartzeko eta taperrontziak piezak kolorearen arabera bereizteko Inigon. Hoi da, zuk nahi badezu izkinak bilatzen azaitezke. Nik ez dut ezer ulertzen benetan, okume nola idazten den ere, oraintxe ikasi dut. Okume taula, taperguareak, izkinak. Esan izun astuko zuela Goiuri, banekin. Bai, nik ere banekin, bai. Inigo, mesedez, Gaur, puzlearen mundu eguna da. When it's time to do it no matter to who. But there's nobody there to do it but you. And what is it that has to be done is a puzzle and song. Now how do you know if you know how to do whatever it is to be done by you? If there's nobody there to do it too. And what is it that Puzlearen mundu eguna urtarriaren 29an ospatzen da 2005-etik. Adimena, pazientzia eta sormena lantzen dituen zaletasun hau omentzeko. John Spilsbury geografo ingelesak 1776 inguruan lehenengo puzlea asmatu zuela gogoratzeko balio du. Spilsburyk historiako lehenengo puzlea sortu zuen Europako mapa batekin. Egia da Inigo ketzuela puzlearen eguna gogoratzen, hori egia da. Baina, Inigo, honekin agian etorriko zizizu oroitzapenak. Badakizue nork uzten zion ikusleari bere filmetan falta zien den piezak betetzen? Nork? Ernest Lubitschek, eta inork ezin duen arren xehetasunez azaldu, hortik dator Lubitsch ukitua esaldia. 1882an jaio zen Berlinen Ernst Lubitsch zinema zuzendaria. 22an Hollywoodera joan zen eta bertan egin zituen film gehienak. Haren ezaugarri nagusia Lubitsch ukitua zen. Hau da, bere umore sarkastikoan oinarritutako ikusmoldea. Any place can seem to be a paradise while you embrace just the one that you adore. What kind of a girl are you anyway? There needn't I don't want you to love me. I don't. an apple tree with magic To be power. or not. Zuzendari guztiek beti aipatzen dute Lubitsch referentzia puntu gisa eta adierazi dute zinema etzelainoiz berdina izan Lubitsch ukituaren ondoren. Lubitschek bere herrialdea utzi behar izan zuen beste batean arrakasta izateko. Besteekin bat ez datorren puzle pieza hura bezala. Zein tuperguar ontzitan sartu behar duzun ez dakizun hori. Zailka ezina. Zailkatzea zaila den artista bat baldin badago zalantzarik gabe gure hurrengo protagonista da. Betty LaBette. 1956an jaio zen Muskengonen, Michiganen, gaurko egunez Betty LaBette abeslaria. Betty LaBette, jaiotzaz Betty Joe Haskins, soul kantari handienetako bat da. Lehen disko simplea Maiman 16 urte zituela atera zuen. Atlantic Records diskotxeren eskutik. Aldizkako arrakasta izan zuen urte horietan guztietan. I've Got My Own Hell to Rise lana argitaratu zuen arte 2005an. Eta nazio artean onarpen handia izan zuen. Soul, country, rock, funk eta gospel estiloen artean dabil, eta ondorioz artista zaila da sailkatzen Betty LaBette. I wanna live, I wanna give. I've been a man for the sweet expression I never give that keeps me searching for heart of gold. Keep me searching and I'm going keep me searching. Puzleekin bezala, artista batzuekin hau gertatzen zait. Batzutan ez dakit pieza bat zein tuperguar ontzitan sartu, eta batzutan hainbat tuperbar ontzitan sartzen dut aldi berean. Adibidez? Adibidez,
sorkun. Sorkun de Rubio Ansotegi Errenterian jaio zen 77an, bere lehen disko argitaratu zuenean horrela zioen Metak diskoetxearen prentsa oharrak. Sorkunek patroiak ez ditu gustoko, ez da estilo itxien lagun, eta horrela, kantuak ez dira plano batean bakarrik mugitzen, aberatsak dira, ñabardurez beterikoak. Arazo edo konplexu handirik gabe egiten dute stoner eta hardcore eta rock eta pop eta bestelakoen arteko bidaia. Kantuaren arabera lan egiten dute, kantuak eskatzen duena gehitu edo kendoz. Ba hori da, nun zaude? A ber, nun zaude? Nun zaude, mesedez, non de Montre sartu zara. John Spielbergiren puzzle mapa honetan egon behar dago, Juri. Bai, badakit, jaio zen herrialdean begiratu dut Argentinan eta ez dagoan. Nik Polonian begiratu dut, el polako deitzen ziotelako, eta nere ez dago. Baino, zer ari zarete bilatzen? Ba, hurrengo pieza. Argentinarra da eta Poloniarra deitzen zioten. Eta begiratu alduze Euskal Herrian, aian Nafarroan, zergatik ez, bere arbasoak handik etor daitezke? Egia Hemen dago Inigo. Roberto Goyenetxe tango abeslaria 1926an jaio zen Saavedran, Argentinan. El polako edo poloniarra ez izenaz ezaguna zen. Ilioria eta mehea baitzen garai hartako Argentinako poloniar emigrante ugariren antzera. Goyenetxe historiako tango abeslari garrantzitsuenetako bat izan da, eta Buenos Aires hiriko Saavedra auzoan haren omenezko kale bat dago. Beraz, hementxe dago falta zen pieza! La filosofía del meta y ponga, barrio donde somos todos iguales. Yo la llamaba Luna y fue un cualquiera del barrio del infierno. Garai haietan ez zegoen hegazkinik, beraz Goyenetxeren arbasoak ziurrenik itxasontziz irten ziren Euskal Herritik, ez da. Hombre, mai badakit nora zoazen honekin. Ba, nik ez dakit nora. Ba, zehazki hori Goiuri, Euskal Herritik kanpora, baina ez dakit nora. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate. 2002an hiltzen Kasiano Ibarguren Boñaga soinujole eta abeslaria. 16 urte zituela gelditu zen Kasiano itxu, horregatik Lizartzako itxua deitzen zioten. Eta berezitasun bat da kantu alai eta ritmo bizkorrekoak tonu minorrean jotzen zituela. Eta triste eta mantxoak tonu maiorrean kantuak idazteko bere modu bereizgarria zen hori. Bueno, listo. Uste dut, ia amaitu dudala nire puzzle erretratua. Norena da erretratu hori? Anton Txehovena, 1860an jaio zen antzerkigile, ipingile eta idazle errusiarra. Eta Goiura eskuan dituzun azken bi pieza horiek? Ba, bat xampaia eta besteak gereziak, baina ez dakit zergatik. Gereziak bere antzeslan batengatik da, seguro. Gerezi ondoren lorategia. Eta xampaina hilaurretik esan zituen azken hitzengatik. Aspaldi ez dut xampainik edan. Ba, orduan puzzlea osatuta, xampaina eta gereziak. Devient plus belle, champagne et cerise, des bulles, des surprises, on rit, on s'envole, sous la lune frivole, champagne et cerise. Ba, orain behar dugun guztia, markoa jartzea da puzzleari, Horretarako honena margolarion batekin hitz egitea da. Gaur Jokin Telleriarekin hitz egingo dugu Beasaingo Aterpe tabernaren itxiera eta omenaldiari buruz, 38 urtez erakusketak egin dituen tenplua. Eta margo ketetatik marrazki biziduenetara, loa eta laia lagun musikazaleak ezagutuko ditugu Paul Caballeroren eskutik. Eta inauterien eta ipuñaren arteko loturak ezagutzeko, Isabel Agirre Saroberekin hitz egingo dugu. Intza Gurrutxaga Euskal Herrian Euskaraz eragileko kidea ere
gurean izango da, larun baterako Baionan deitu duten manifestazioari buruz hitz egiteko. Piezentzako taperrontziak kutsik badaude, hasiko algara. Bai, hasi. Markoa jartzeko egun bat osatu nahi baduzu, Azkarribili eta tera kaxatik. Egunon kartoizko arkitektura, zaleok, urtarriak 29 ditu gaur eta osteguna da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, Mai Gorostiaga Pozo egunon. Egunon piezak! Eta zuekin Goiuri Ezeizarandia egunon. Egunon. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1117 du, urtarriak 29 goizak, 10:03, urrengo 2 orduetan zuekin 1000 izateko asmotan. Entzuleok ongi etorri, naiz irratian zarete bai, bigarren kafean. Entzuleok beti labeten Heart of Gold honekin, Neil Youngen abesti aski ezagunaren pixkat soul funk giroko bertsionekin, abiatuko dugu gorkoa, zagit osteguna da eta kantu honek gorputz hola gozo jartzen du, Keep on searching, keep me searching, and I'm going home. Egunon diote mendik, egun haueko oso urdurik doaztean zer kiobra eta testua ikasten, hombre gorka, ezkenekien estreinoa zen uniko resku artean, aizu, animo. Kaxian ozeona asko gustatzen zait, Mai, zelako dantza egin duzun gora, zure bizkarra, katxarro, azindarra. Egunon gaztiak diote mendik, egunon guztioi, musuak Euskal Herria eta Euskal Herritik urrun ere, entzuten gaituzuen guztioi, Euskal Herritik urrun bazarete eta gu entzuten ari bazarete, pixka bat Euskal Herri ere ari zarete sortzen, zaudeten tokian zaudetela, baina guk maite duten tartearekin arrankatuko dugu, abiatuko dugu, gaurko saioa, egunero bezala, eta bat dira 1117, Mai Gorostiaga Pozo, zein da zure maite duta? Maite dut izugarri, preinauteriko girua, somatzen den girua, ja Tolosan, batez ere, pentsatzen de beste herrietan ere, baina aurreinauteriko giro hori, ez? Aste honetan egun batzutan beida, alde batetik. Tintoreria bat ondotik pasa, eta inbeste txarangako jantzik ikusi hor zintzilika ja prestatuta ego garbi. Taberna batetik pasa, eta dekoratzen rotula gaioekin kolorek ematen kristalerari pixka eta paintzeko. Nire lagun batek deitu indit, bere elkartean dekoratzeko ideiak emateko. Ez dakit, horrelako gauza gertatzen dinenean, badirudi, como kemen zehozer gertatu behar da laizter. Tardun maite dut horrelako giroa. Izu, guk ere maite dugu, aurreko giro goxo hori, eta dagoeneko, hasiko dira,
ez dakit, hainbat Euskal Herriko inguruetan ere, baserri eskean aritzeko joerak, ez dakit izan erratzun, edo izan andoainen, edo beste hainbat okitan ere bai, konturatzerako kaldereroak, inauteak, eta bestelakoak, eta, bueno, badakizuen neguko festen, edo neguko ospakizunen, gure joera horren baitan ospakizun ezberdinak, ugari, guk, bigarren kafean badakizue oso tolosa zentrikoa garela, eta gure inauteriarekin oso txunditute ibiltzen garela, baina maite ditugu, inauteri giroko bestelako ospakizun guztiak ere, eta izue, bejondi izuela egun hauetan, dagoeneko inauteri giroan erabat murgildute ibiliko zareten hoi, edo eta prestakuntzak pixka bat aurreratuak daramatza zuen oiei bintzat. Estresa. Betty Labet, Fortune Teller, aizue, ez dakit, justu gaur Betty Labeten efemeridoria itzaki hartuta, saio abiatzeko modu goxoa. Zeina zure maite duta, Juri? Nere maite duta da berriro abiatu dela telebistako lehiaketa bat, gustoko dudana, eta ni enaizu hartu ez du telebista ikusten ditudan gauzak beti streaming plataformen bidez edo webgunetan ikusten ditut, baina telebista hori da, ohiko kateak eta ez ditut ikusten. Eta antza denez bueltatu da niri asko gustatzen zaidan lehiaketa bat, eta lehen ikusten nuen nire mutilagunarekin, Miguelekin, baina orain Miguel beste kontu batzuengatik, entzule finenek jakingo dute, Miguel ez dago hemen Madrilen dago, baina ikusten dugu lehiaketa hau, bakoitzak bere etxetik, eta sentitzen dugu elkarrekin gaudela, eta hori da otxo polita. Agian lagun batekin komentatzen duzuna bezala, nik pelikula atal berria atera dute telesailontakoa ikusiko dut, eta zuk ere ikusi, eta bukatzen dugunean komentatu egingo dugu, estilo horretan, eta hori polita da. Bai, oso polita iruditzen zaite izu. Fortune teller, fortune teller, look into your crystal ball. Fortune teller, tell me, fortune teller, is there any love for me at all? Nere maite duta, agian garaiz pixkat kanpo zen erurte betetzea, mendik 6 hilabetetara da, pixkat urruti, bestalde, olentzero pasaberri da, asko geratzen da horretarako, baina nere maite duta, tresna hau deskubritu izanari, egia esan antzeko zerbait ikusia nuen, baina atzo, Instagrameko algoritmoak egin zuen pixkat bere magia eta ekarri zidan, behar enuen, baina dagoeneko nahi dudan musika instrumentu bat, eta entzun egingo dugu, gai balin naiz ez, menabile hau entzunarazi nahian, eta ez dakite lortuko dudan. Ez dakit ba, ez du lortuko, aizue. Eta zergatik... Eskapatu egiten zait. Baina ez da boikota. Ez dut uste. Ez da boikota eta ez da zentsura. Enuke esango. Bueno, Pixkata horretik juteko instrumentu berezi bada, horrelako zer? Instrumentu berezi bat da, duela menderdi egiten ez dena, hemen bai. Ez da gizai lortu gudan, hemen bai. Gaur Goienetxeren urtebetetzeak direla pixka bat kolore horietara garamatza, batez ere jarri dudan zatitxo honek, ez? Esango nuke baduela pixkat tangoaren kolorea, ez da? Harmoneta izena du. Honer instrumentu egile alemaniarrak egiten zuen. Badagizue Honerrek egiten dituela batez ere harmonikak, ahosoinuak edo, blues giroan eta folk giroan erabiltzen ditugun harmonika gehienak eta onenak eta salduenak Honer dira, gero hor badaude gama ezberdinak eta mota ezberdinetakoak eta Honerrek ere, esan beharra dukat, kalidadea hondikoak ez diren akordeoiak ere egiten dituela.
Normalan akordeio honenak italiarrek egin dituzte beti, izan Pillini, Zerosete, Paolo Soprani eta horrelakoak. Ez Gerini, Larrinaga elkartze hartan ere trikitixa zoragarriak egiten ziren. Bueno, beste hainbat marka ere desagertzen joan direnak ere izan dira, baina Italia izan da horren erdigunea, ez? Eta Alemaniak Honerrekin egiten ditu pixkat merkexagoak eta pixkat sonidoz ere, soinu joleok oso gustoko ez ditugunak, orokorrean. Baina, tira, ikusten ditugu batzutan, hola holtzetan, eta pianista batek akordea jo behar duenean pare bat abestitan, eta pianoko akordoi merke bat 500-600 eurotan hola erosita eta horrelakoak. Baina Honerrek harmoniketan bereziki oso gozonak egin ditu. Akaso norbait entzulen artean, hariko da gogoratzen, eta zera, txikitan txirula jotzen gainuenean ere, gure txirula Honer zen. Bai, txirula gehienak Honer ziren. Bai. Bai, jo dituzuen ia gehienak, bata zegoen funda berdekoa eta bestea funda naranjakoa. Urdina naukan nik? Urdina, bueno, ez dakit igual ere, bai. Bat zan pieza batean, eta bestea bi pizetan askatzen zen. Bai, garbitzeko eta erosogoa. Hori da, erosogoa, eta hori zen pixkat proago. Bai. Bai, pixkat hobea zen. Hiru piezakok ere. Hirukoak ere bai. Mugitzeko, bai. Hori ere bai. Agian, bai, behat txikian, bai, semitonoak eta egiteko, eta... Re, do, si, la, si, do, la, si, sol. Re, do, si. Bai, holaxe. Instrumentu honek harmoneta izena du, eta tira, badamenderdi ez dela egiten, bada pixkat akordeoia eta harmonikaren bideko zerbait. Putz egin bartzaio harmonika bati bezalaxe, baina gero, eskuartean, imaginatu, talo baten formakoa dela, zuk taloa aurra daramazu, eta inguruan geratzen da, zirkuluaren gainontzekoa. Eta hor, baditu, 18 bat botoi, eta horiek jo daitezke. Akordeak egin daitezke, harmonikarekin ez bezala esan behar nuen, bueno, berez harmonikarekin zulo bat baino gehiago batera putz egin daitezke, kontua da zuk ez duzula aukeratzerik zein akorde egiten duzun. Putz egingo duzu, 3 zulo egiten, eta horre ekiko dituzu, sol, si eta re, esaterako, juri. Re, do, si, sol, si, re, ekiko duzu. Baina kasu honetan zuk aukera ezakezu zein harmonia egin, eta horren gainetik melodiak jo. Bi gauza horiek batera egin, hori harmonikan ezin da egin. Eta, akordearekin alderatuta zer dauka, oso eramangarria dela. Menderdi ez dela egiten, atzo agertu zen Instagramean, eta gaur goizean, okurritu zait, zoritxarrez, Walapopen begiratzea. Ea harmonetarik baute zegoen. Eta bakarra dago Wallapop guztian. 250 euro balio ditugu. Zemat? 250. Ino, ez daukazu dirurik. Ez daukat, baina norbaitek baldin badaukat, oparitu nahi badit, harmoneta Honer egoera ezin hobean, dituen urteentzat, 1960 da, oso kontserbazio egoera honean, bere kutxa originala mantentzen du, oso arraroa da topatzeko instrumentu vintage eta kolekzionismokoa. Aizu barkatu, bida, honek gogoratzen dit, askotan jendeak esaten didanean hau. Zertereko behar dezu, barkatu nola, ez ditudan jotzen 40 kontzertu urtean, han eta hemen, baina nahikoa... Nola ez ditudan jotzen 10 instrumentu musikal... Horregatik ja nahikoa badituzulako. Hori gero sonorizatu egin, berda? Hori SM57 batekin kategorian sonorizatuko da, eta SM48 batekin ere bai. Aizue, zesango izuet, uste dut hau nire buruan sartu dela, eta orain ez dirurik ez daukat, baina momenturen batean, harmoneta hori, nire izango dagoeneko, nire Wallapopen, badago favoritoen artean. Piragua, mikrofono, eta instrumentu musikalen favoritoen zerrenda horretan. Venga, datorren astean lortzen dugun itxulapiko webguneko kideekin elkarrizketa bat egitea, eta berai eskatuko diegu crowdfunding kanpaina jartzeko zuretzako. Izu, bira, oso ondo iruditzen zait. Hementxe zer dio Gorkak, bai, maitasun lehiaketako sari banaketa, nire itzaizkit asko gustatzen inauteriak. A ber, Gorka, gerozte ongizenean ona etortzen zara, zoroaren modura. Oh, amor, goiuri, amor. Harmonika, nik tokadiskoa, egia da, atzo Gorkak jarri zuen uste du gure txatean, ez? Disko, bai, tokadisko, ez da ginoa esaten dana, euskeraz tokadisko sari zen bate jarriko zaio, baina emango zaio, baina nik ez dakite hori zeinen. Bueno, kontua da, Gorkak erosi behar duela, baina uste dut bigarren eskukoa, ez da, Gorka zuere hor bazabiltzala bigarren eskuko mundu horretan, bila eta bila. Espero dugu, laizter topatzea. Baina guk aurrera egin behar dugu, gure gaurko lehen gonbidatua aurkezteko. Puzlearen mundu eguna denez, puzleekiko dudan lehen oroitzapena kontatu nahi dizuet. Puzle handia zen.
pieza hori asko zituen, eta izugarri kostatu zitzaidan amaitzea. Ez nuen ulertzen, zergatik ziren piezak hain antzekoak, euren artean denak horiak eta horiak eta horiak eta horiak. Baina bazuen zentzua. Puzzlea amaitutakoan, Vincent Van Goghen eguzkiloreak kuadroa agertzen zelako. Horrela deskubritu nituen bi gauza. Puzzleak eta margolanak gustatzen zitzaizkidala. Gure hurrengo gonbidatuari ez dakit puzzleak gustatzen zaizkion, baina margoak izugarri. Jokin Telleria ataungo behasaindarra oso gaztetan hasi zen margotzen eta baita lehiaketak irabazten ere. Beste lanetan ibili ondoren, Xunai denda iriki zuen eta pintura klaseak ematen aritu da. Gaur, bere ibilbidearengatik galdetuko diogu noski, baina taberna bat izango dugu mintzagai, Aterpe tabernaren agurra. Eta honen inguruan hitz egiteko, esan bezala, gurean da Jokin Telleria. Egunon, Jokin? Egunon. Bueno, izunik esan dut, ataungo behasaindarra, horrela identifikatuta sentitzen zara horrekin? Bai, nik askotan esaten dut, izena eta abizena aldaudezkitzu, baina nun jaiozea noiz sekular, ez? Orrun, ataundarra naiz, eta ezin detukatu, eta gainea ez daukete bukatzeko hori. Oso umetan etorri ginen behasaina bizitzea, eta mundu guzti pentsatzen du behasaindarra naizela, eta horrekin ere, onartzen dut baita ere, baina ni berez, ataundarra naiz. Zeona. Bueno, egunon Jokin, eta lehenik eta behin Xunai espazioa, Xunai denda, guain, zure estudio partikularra, horren atzean, esango nukela urte asko eta asko daude, ez, eta lanpilo bat. Bai, urte batzu badare, ni oso umetan hasi nintzen margotzen, eta enpresa baten lan egiten nuen, baina gero ikastaroak hartzea joten nintzen, ezkenen enpresa hori itxizanen erabaki nuen beste apustu bat egitea eta klasek ematea. Klasek ematen jardu naiz, zehatz, hola, ia bete-betean, 30 urte inguru, baina aurretio laneren ibiltzen izen ere, arratsaldetan batzen jende baten aizola ikastaroak eta hartu, eta gaina diputazio kontolatzen zituen ikastaro batzuk 20 orduko, eta nire ibiltzen itzen batea eta bestea ikastaroak ematea juten. Ia ofizialki, esate bateako, ia profesional bezala autonomo inda, automono, hasi nintzen noin dela 30 bat urte inguru. Errex esatea. Eta goi, 30 urte inguru, baina Aterpetarna 18 irekia, ez? Zu horre bai, astapenean beti, laguntzen Txomin eta Rolari, larun baten elkartu ginen, ez? Itxieran edo, ostiralen izan zan izugarrizko menaldia. Nola esan, ze suposatzen du, margolarientzat, kulturzalentzat, horrelako tenplu bat, Aterpe tabernan ibilbidea? Nik izugarri eskertzen dietea hiri, eta gaine esaten dute etorkizuna idatzita daula, hoi esan zian behin batek, eta agian baliteke baltatik, nik oso zeba dauket, arraroa dauket, esperientzia berezi dauket, eta ez, etorkizuna idatzita dago, honek badirudi baiez, ozatek, honek ze kasualidatea, tabernari Aterpe jartzea, honek 38 urtetan, arteari Aterpe eman dio. Eta netzako izugarri da, horrek balio do, hasi berrintzat, askotan ez gau sartzen nunbaitxe erakusketa jutea, edo galeri batea, edo hori, eta hori netzako bide bat irikitzea da, eta izugarri eskertzen diet, Txomini eta Aurorari induten lan izugarria. Bai, Txomin Ferreira eta Aurora Rodríguez, ez dakit hor tinko ibili dira, ez? Erakustaldi batetik bestera, permanente izan dira erakusketa jarraian, hainbeste pintore pasazarete hortik, ez dakit oso politia izan zan larun batekoa, gu adibidez, Tolosako batzu juten ginen, gure garaian, nik ipuina kontatzea, pinturarekin eta poesiarekin, arte disiplinak ustartzen, izugarrizko rekuerdoa daukagu, eta esango nukela, pareta horietan, Euskal Herriko kulturzatitxo bat badagoela, ez? Noski, baiez. Hortik izugarri jende pilo bat mordoa basatu gea, eta lehen esan dut hasi berrintzako
trampolin bat o bultzada bat emateko leku bat izan dela, baina eske hor, pasaudie baitare artista izendunek ere bai. Hor, lehen da bizikoa izan zen Jesus López Zuleta, behasainen bizi dana, hori izan zen lehenengoa, eta gero hortik aurrea, gehiago, eta Jesus López Zuleta bezala ezautzen deuna, hori profesionala izan da, baina jubilauta da, baina hor jarraitzen du baita margotzen, eta hor, Zumeta, Irene Lafit, Olosarrak epeldetarra bian aiei, euritarrez juntzienak, hor jarraitzuten, gero, Oteizan anai bat ere bai, jende, izen ondiko jendeare pasatu da hortik bai. Ez eta gehiago izan dien, barkatu, ez eta jende gehiago izan dien, ziberri eta hori, eta netzako hori izan da bultzada izugarria. Bai hori, artistekin hitz egiten bai, ez askok, igual gazte garaian, astapenean, irabazi zuten, edo finalistak gelditu ziren, edo hor jarri zituzten bere kuadroak, eta 30 urte pasata jarraitzen dira hor tinko, bere estudioekin eta bere artekin. Hori ez dakit, asko, baratza bat, ez? Bai, hori da, horratzi jarri eta gero handitzu. Bai, zuk esan dezula. Ikuspegi bat, baratza bat, hori da. Landeratu eta gero hortik aurrea handitzen jun. Baina jorra ben berda, baratzare jorra ben berda. Eta beste fruitu bat dela Goierriko artisten erakustaldia, edo urtero egiten dena, edo beste adar batetik jaiozera, beste baratza batik eta gero batu. Guk oin dela, ez emat urte izango die, 30 urte edo izango die, sortu genduen Goierriko inguruko artista batzuk, eta orduan ekitaldi dezente egin usten gaztego ginen, noski, eta egiten ziren erakusketatik aparte, beste modida batzu, tailer batzuk ebentolatzen egin usten, muralak egin usten, beste horti sortu zen, gero pixkanaka, alpertzen juinien, ozartzen juinien, pixka gutxigo, eta gelditu ginen gero erakusketak inbakarri. Erakusketare pixka bat, noiz behin kentzen gendun, eta batek esan zuko, eta gamonetan zeatek ez dugu benten erakusketa bat. Lun hau da, laugarren uste dela, egin deuna urten, Goierriko Goiertea o Goierteko taldeko. Eta hemen juntatzen betik ingurukok, betik euten da baitare kanpoko nemate gurekin urteetan dabiltzenak, baino bertako izaten ia denak. Komentatu genuen larun baten jokin, Txomin Ferrer eta zuzeu txikitatik lagunak zarete edo, aspaldiko, eta, ez dakit pasadizoren bat guzti kontatu zen unan tabernan, nolako da Txomin, jende asko ez du ezagutzen, horrelako pertsona bat itzalean lan egiten dula bere tabernan, artea bultzatzen edo bere ikuspuntutik aportatzen zerbait, nolako da Txomin? Txomin da oso langilea, nik hau umetatik ezagutu, batzatik, nire atxonamonak bizitzen baserritio, eak torri zien bizitzea aldameneko txebatea, eta umetatik ezagutzen dut. Alkarrekin tailer baten lanen ere bide ginen, netzak bizten die oso langileak, horretik irten duen bezala, etorri zien utxetio, zuarrizko zein duen. Eta beak, ikusten zaio sensibilidade handiko persona dala, lehengo unkitu zan, omenaldiko garaien unkitu zan, eta horrek esan nahi do, sensibilidadeko persona batek, sensibilidadea dukenak holako artelanak eta kultura ekitaldiak bultzatzeko beti prez dagoela. Horrela egonda, urtetan ibili da hori bultzatzen, eta lehen esan dezun bezala, erakusketa bakendu eta besta bajarri. Nei, taberna batek baino gehiago jatetxeetan jangelan eta hori esan dira, hemen kuadro batzu jarri eta baino hori ez da erakusketa jartzo da tabernea dekoratzea. Honek antolatzen zitun erakusketak, bat bukatzeako bestea preste ukitzezon, beha kartelat prestatzen zitun, eta gero harremana jendekin moitu da izugarri
batekin da bestekin jendea erakartzeko beregana. Netzako bi persona zoragarri izan dira, bai Txomin, gu beti Txomin ezagutu dugu, txiki-txikitatik ezagutu dut Txomin, baina Aurora ez. Baina Aurora netzako izan da apoio bat. Apoio izugarrie, zatik hemen askotan bat esaten dugu, baina aldamenen apoiatzen donak eta isilin juten dienak ondio balore berdine edo ondigo izaten da. Ze polita esan duzuna ez, gauza bat dela taberna dekoratzea, eta beste gauza bat da erakusketa bat itea taberna baten ez. Gaine, nigoatzen naiz beti argia nola zaindu dute ez, beti fokok eta tabernako argitasuna zegoen enfokatuta kuadroetara protagonismo emateko kuadroei, eta ez barrari edo beste lekuk edo susartzen zinenean lehenengo atentzioa zan kuadro bakoitzak, eta segunek erakusketa modu batez edo beste batez argitasun hori. Hori ez dakit, maitasun handia dago horren atzean. Noski baiez, maitasuna handie, eta gainean beste gauza, tabernan, beti taberna zer izatea, pote bat hartzea edo hasialdiko leku batez, edo eratea, gaizki izan da baina eratea. Eta horreak juten zan jendea, eunero, noizbinka juten zana, eta paretatan arte ikusten oitzea, hori kultura sortzea irutzezat izugarriet, eta gaurko honen, esanen joenen nila jendeek, ia kritikatxo, bai, ia esaten dute, pintura hau ez oso ondo ikusten, beste gehiago gustatzezat, ia kritika egitearea usartzen zirela. Horrek esan nahi du, kultura sortu dola jende artean. Alaxea bai, eta porteria auzoa seguro ez dakit, arte zaletasuna bultzatu inda hor. Haizu Jokin agurtu baino lehen, badaki, jubilazioa medio, lekukoa pasa duzula, behasain goinauteritan, ni badakizu, zerbait berezia prestatzen zen, urtero, eta aurten toka zaio beste bati, zure aholkuekin edo, baino lekukoa pasa duzu, ez Jokin? Bai, ez, joterik ez, festak. Festetan, Mari jetxire eta zaizu, bai, ez da gitzen maturte martzen, amazei, ez da gitzen maturte, nik egin izan dut orain arte, Marin Pampina esate bateko, Pampina ditzen du, Marin dama, eskultura bat bezala da, tamaino naturalekoa, eta hoi, festan hasieran, festen zan, eta zuta juten zan, eta gero, erretzen zanen, urtero errentzen zan, urtero berrien barri izaten da, eta gero agertzen zan, zona bat, balkoien Mari, azaltzezan balkoien, pregoia botaz. Eta hori izaten da festan hasierakoa. Aurten, testigo paso duan, hemen diaurra espero duentia, molden bidez, da, urtero berrietia eta gero erretzeko, piztan gorrentzen dala, bai. Kristolan horren atzean, eta aterpeatzean Kristolan ere, langile hutsak zarete, mila esker Jokin, bezarkada estuena Txomin eta Aurorari, eta ea sortzen direla tenplu gehiago etorkizunean Euskal Herriko dendatan, tabernatan, edo zein txokotan, ez da? Bale, hori da, beste norbait testigo hartzen dion, niko hain testigo bestarati paso dion bezala Mari egeko, besta batek hartu dezala baitare testigue atorpe betzelako apustu bat indezan. Baina hori, zaila izango da, Txomin da Aurora gainditzea ekitaldioetan, bazatik, hoi konstantek izan die, konstantek. Oso esker handi berda horri eman barrekoa. Eskerrik asko bihotzez, guretzat tartetxo hau hartzeagatik, eta tira, Jokin Telleriarekin hartu dugun tartetxo hau bezadila azkena izan, eta aitzaki gehiago ere topatuko ditugu, erretiro giro hauetan ere. Jokin, besarka da ondi bat, eta laizzer arte? Besarka da ondi bat, eta eskerrik asko zuei ere, bastatini beti esaten dut. Hitz egiteztan zerbaitetaz badirudi ez dola existitzen. Eta guk, zorionez, zoritxarrez, behar deu pizkat zabaltzea kanpora, mediotan da pizkat agertzea, bazati bestela hilda gelditzen da. Horren, esker handi batzuei, aukera hau emateatio izteintzeko, eta baitare, Txomin da Aurora gogora oazitzea jatik. Eskerrik asko Jokin, zain dozko. Speaking words of wisdom, let it be.
And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom. Let it be, let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. And when the broken-hearted people living in the world agree, there will be an answer, let it be. For though they may be parted, there is still a chance that they will see. There will be an answer, let it be. Let it be. Beatles taldearen Let It Be, 1970 urtera egin dugu jauzi bapatean, eta norbaite pentsatuko du, zergatik kantu hau hemen? Bueno, eneko Iturbe datorrelako, kantu mitiko batzuen inguruan aritzera, baina batez ere artistek akaso hainbeste maite ez dituzten kantu mitikoen inguruan aritzera. Eneko Iturbe, egun honetan gitorri? Egun hon, bai. Ze pasatzen zaio Let It Berekin Beatles taldeari? Bueno, ez duk esan bezala, artistek hainbeste maite ez duten edo nazkatuta dauden abestiez hitz egingo dugu, eta Let It Be horietako da, nire lista horretako lehenengoa, eta Let It Beren kasuan, badakigu garai horretan Beatlesen artean bazegoela tentsio bat, John Lennon eta Paul McCartneyren artean bat bereziki, eta orduan, John Lennonek esatezun askotan, Paul McCartneyren abestiak zirela amonentzako musika, edo baita maitasunezko abesti tontoak. Eta horien artean, kategoria horren barruan sartzen zuen Let It Be. Zesate zuen, ez dakitze pentsatzen zuen Let It Be idatzi zuenean, Paul McCartneyk. Hori polda, baina ez dauka Beatlesekin zerikusirik. Wow. Bomba! Bai, hola, bomba. Eta esatezun izan zitekela Paul McCartneyren bakarkako edozein diskotako abesti bat, edo beste bere edozein proiektutako abesti bat, Beatlesekin ez zuela zerikusi handirik. Eta ikuste zuen abestia pixkat hori. Etzekila Paul McCartneyk zeatikan egin zuen abestia, ulertze zuela mezua, baina ez zuela Beatlesekin ikusten. Nik uste dut John Lennonek ez zuela ikusi Sesame Street edo Sesamo auzoko atal batean parodiatu zituzten Beatlesi, abeste honekin aldatzen pixka bat eta zan letter B, B letra, letter B, umek ikasteko idazten edo B letra nolakoa zen. Eta muñekok ziren hile luze dunak, imitatzen Beatlesi, eta ziur nahi, John Lennonek ikusi bazun hori, esaten duzu, eskerrik asko Pola hori ez da datik, porque Sesamo Streeten agertu gara. Bueno, bai, ez da hainbiteleroa kantua, hori egia da, baina... Eta kaka pixkate eman dugula hamarkadetan kanduenekin, eta lotu dela pixkate, ez dakite... amodioa egin eta ez guda, eta pixkate bapatean Bataklango atentatuen ondoren antxe agertzen den Let It Beko pianista pixu honekin, eta, badagor bere historia Let It Be kantuaren atzean, eta gira da, pixkat urteekin. Bai, gehiek entzun da, ez da? Baina mendik aurrera soilik Letter B entzungo dute, Letter B. Zehora. Whispering words of wisdom. Letra gehiago badakizu mai. A ver. Pasako izue jartzeko, nire Hemen da. Gaina aurkezten du nola zan vampiro hori zenbatzen zituen, Dracula hori. Hor dago bertsioa, letter B. Bai, uste edo horrein esaten zula ezagutzen zela, The Haunting. Ba. Sesame Street, The Beatles, Let It Be. When I find I can't remember what comes after A and before C, my mother always whispers, let her be. She told me B starts big and bad, and ball and bat and battery.
Yes, ba means let her be. Guazen denok. Let her be, let her be, let her be, let her be. She whispers ba means let her be. Bueno, aizue. Honek dirudi Angela Alkainek eta Guazen Mankenetan. Bai. Iten zituzten... Bai, ez da. Ze kabroiak eta, baina ondo itezuen, Oso ondo. Humorea eta ondo egitearen arteko muga horretan ze ondo, Mamma mia, oskailuan da, bai, jateko dispuesto. Aizue, bere sortzaiek pixkat gorroto dituzten beste kantoekin jarraituta. Hemen dugu Madonnaren Like a Virgin, 1984. Bai, hori da. Madonnak esan zuen 2008an elkarrizketa batean, 30 milioi edo horrelako zozer beharko zuela berriz ere Like a Virgin besteko. Eta baita esatezun, jendeak pentsatzezula bera kalea irteten zenean, Like a Virgin ero bere abestiak entzun nahi zituela, nola baite bera arrakastatzu egin zutelako. Eta berak esatezun, normalean Like a Virgin entzun nahi dudala pentsatzen dutela, baina hori ez dela horrela. Ze justo abesti hori, ez dela bere gustokoenetako bat. Hala ere, Celebration Tourrean abestu zuen. Bai, hori da. Duela gutxi. Bai, duela gutxi, hori da. Orduan pentsatzen dut 30 milioi. 30 kilazo erori zien. Pentsatzen dut ordainduko bira horreko 30 milioi sortuko zituen gehiago ere, bai. Bai, seguraski. Alare, Madonnak gehien gorroto duena bestia, ez da Like a Virgin. Ez, badago diskonetan gainera, beste bat. Garai urte berekoa, hori da, disko berekoa. Gehiago gorrotu dena. Arazo izan daiteke pixat haterra dela Madonna. Autohaterra. Autohaterra, ez da. Bai, material ger ere, ez du gustoko, gainera gutxiago. Besti hau gorra da, Bai. Piskat Katy Perry. Katy Perry eta Prada lesan inguran ez duitzen. Ja, ez dakit. Berezi dena, bale. Bai, xiringo naiz. Nik ulertzen dut zergatik Madonnak gorroto dena besti hau. Bai, baina berak esaten du gehien bat letraren gatik. Bai, Bai, ze ematen duenez, letra honetan esaten da, bera materialista badela, bitxiak nahi dituela, ez dakiz zer, eta Madonnak pentsatzen du bera berez ez dela materialista. Osa, berak adibidez, zorioneko da la Frida Kahloren kuadro bat eukitzeko, etxe polit bat izateko, baina bera bizi daitekela, adibidez, baso baten erdian, etxola batean. Eta 30 milioi eskatuta. Hori da, nikoi pentsatua. Benetan ez zera la materialista. Ez ez, 30 milioi eskatuta gero, ez dakit. Pixkat kontrajarria ere, Madonna, baina hortxe 3. bestia, gaurkoa. Gogortxu, bai. Baina, urrengoa ere, kontuan hartzekoa da, ze hau ez dugu igual hain gorrota garri edo sentitzen, nahiko kantu mitikoa da. Bai. Zenbat jende saiatu den gitarra ikasten hasi zenean riff hau jotzen. Bai. Slash gitarra joleak Magazine Q-un 2005an utzi zuen titularrak mamia daukaeneko. Bai. Riff inozo horrek oraindik izorratu egiten nau. Izajoa. Baina lerroburu gehiago utzi zituen Slashek. Bai, izan zen elkarrizketa nahiko potentea, Esan duke. Bai, ematen duenez, Slashek abesti hau, ez dakik konturatu zerten, baina ez zaio batera gustatzen. Garbi geratu zaigu. Bai, eta ematen duenez, bera abestia konposatzen hasi zenean, abesti hau egiten hasi zirenean, beraz zegoen besteik gabe, entxegu bat baino lehen, riff hau jotzen, besterik gabe, beste dozer gauza jo lezakeen bezala. Orduan,
beste taldekiek ikusi zutenean, eslaztear egiten ari ziren, izan zuen, guazen hori abesti batean bihurtzea. Eta, ez zitzaion bat ere gustatu, ateratzen abestia, baina bueno, esaten zuen baita, abestia idaztea eta entxaietzea izan zela baita hortzak ateratzea bezalakoa. Ai, ni baintxe agineko minakin nabil, feizatik. Txokolpea hartu non igual horregatik, baina ez dut imaginatu nahi hortzak ateratzea, zeko gorra den, eta gizakoak horrela sofritzen zuen, ez dakit? Pixkat esageratu ere bai, ez? Baina egia da, errifa dala pixkat oso ezagun egin dala, baina gitarrista batentzat pixkat igual amater, pixkat basikitoa. Eta nik uste bere egoa hor talkan dagoela, ez? Jo, baina zure egoa ez du elikatzen jakiteak milaka eta milaka ikaslek zuk sortutako doinu edo batekin ikasi dutela gitarra jotzen, edo hori dela ikasten duten lehenengotariko gauza. Jo, niretzat hori izango litzake segulako gorea, ez? Ego kontua balin bada, ez dakit. Egia da, ni segituan nazkatzen naiz abestietaz, ez? Ni obsesionatzen naiz abesti batekin, entzuten dut behin eta berriz, eta gero segituan mania hartzen diot, eta pentsatzen dut musikaria banintz nire abestiekiko ere pixka bat gertatuko litzaiakela horrelako zerbait. Bai, eta gainera pentsatzen du balada inozo bat dela. Gainera. Sarri fatzei gustatzen, abestiatzei gustatzen, eta gainera balada inozo bat. Aizue, kantu gehiago dozkagu eta orentxe erabakiko dugu, gaur kontatzen dizkizu egun edo eta beste egun batean jarraitzen dugun, baina guk estudio zentraletara salto egin behar dugu Laister azken ordukoaren bila, Itxaso Leon Kareaga lankidea antxe dugulako. Itxaso Leon, egunon? Kaixo egunon, kontatu behar dugu, iazko erdialdean Nafarroako 21 udalerri merkatu tentsionatuko eremu izendatu zituztenetik, alokairuaren prezioa 8,6 jaitsi dela udalerri horietan. Ez da hala gertatu ordea eskaintzarekin, egonkor mantendu baita 2025ean. Urte horretan guztira 4.202 kontratu formalizatu dira, aurreko ekitaldiko 4.176 kontratuen aldean. Hala adierazi du ostegun goizean Begoña Alfaro, 3. lehendakariorde eta Nafarroako gobernuko etxebizitza gazteria eta migrazio politiketako kontseilariak. Foru erkidegoan alokairuaren prezioek izan duten bilakaeraren berri eman du, joan den uztailaren 30ean 21 udalerritan alokairurako prezioen muga indarrean jarri zenetik. Azaldu duenez eta Nafarroako alokairu kontratuen erregistroko datuen arabera, etxebizitza merkatu tentsionatuko zonalde izendatutako 21 udalerri horietan alokairuaren prezioa 8,6 jaitsi da 2025eko 4. hiruhilekoan, eta 2. hiruhilekoan batez beste 849,3 euroko alokairua izatetik, 4. 775,9 eurokoa izatera igaro da. Era berean jakinarazi du 2025ean guztira 4.202 alokairu kontratu formalizatu zirela eta 2024an berriz 4.176. Hau da, 29 kontratu gehiago merkatuaren erregularizazioa gustuko ez duten sektoreko interes pribatuek erabili duten eskaintzarekin hausten duena. Puntu horretan 2025ean egindako kontratuen 88,5 tentsionatutako etxebizitza merkatuko eremu izendatutako udalerrietan egin direla gaineratu du, eta alokairuen 11,5 soilik egin direla alakotzat jogabeko udalerrietako higiezinen gainean. Eta beste kontu bat gaur ere protagonismoa hartu duena, Osasun Sailak iraungitako txertuen banaketari buruzko azalpenak eman arren, zalantza eta galdera berriak piztu dira. Alberto Martínez sailburuak akats larria dela esan du, bereziki Osakidetzako 13 esietatik 12 banatu direlako iraungiak zeuden txertoak. Hedabideen aurrean, Alberto Martínezek onartu du akatsa larria izan dela eta barkamena eskatzen diela eragindako familiei. Ikerketa abiatuko dute, gertatutako argitu eta arazoa ze puntutan den ebazteko. Lore Bilbao, Osakidetzako zuzendaria. Pizkat harrigarria izan zen ez gertatzea leku bakar batean, baizik eta leku gehiagotan, eta hori ondo aztertu behar dugu. Dosia pazientearengana heldu aurretik 5 kontroleko bidea izaten da, banatzailearen biltegia txertoak jasotzen dituzten osasun zentroak edota txertoak banatu dituzten 50 bat erizain. Guzti hauek iraungitze data begiratu behar zutela esan du. Bigarren zalantza Osasun Sailari dagokio, Ser irratikatean Alberto Martínez sailburuak onartu zuen Errenteriako osasun zentro batean urtarrilaren 15ean piztu zela arreta. Bi edo 3 egunetan jakin zuten iraungitako txertoa beste leku gehiagotan banatua zutela. Han preferido crear desasosiego en vez de contribuir a la tranquilidad, y además he de decir que ha estado manipulando incluso la conversación.
iraungitako txertoaren berri urtarrilaren 15ean izan zen, urtarrilaren 27ean hasi zen Osasun Saila iraungitako txertoen berri ematen hau jaso zuten pazientei, eta ez da ausazko eguna hau. Asteazken horretan EH Bildu kaferari buruzko galderak erregistratu zituen Eusko Legebiltzarrean. Ostera etorri dira Osasun Sailaren azalpen publikoak. Eta informazio praktikoari ere begira jarriko gara, izan ere duela minutu eskas trafiko zuzendaritzak bideko lan batzuen berri eman du, hain zuzen Gipuzkoa 6 bat errepideko 12. kilometroan Azpeitialdean txandakako zirkulazioa ezarri baitute bertan. Eta gainera murrizketak dituzte 3 metro baino gehiagoko ibilgailuek. Eta arreta eskatu dute ere hainbat puntutan, gaurko egunean zehar espero baita trafiko eraginak izatea Bilbo eta Gasteiz inguruetan traktoren kontzentrazioa dela eta. Kontu hoiekin ere adi egongo garela aurreratuko dizuegu, Egoibelategi lankidea kalean baitugu, eta besterik gabe mentxe utziko dugu oraingoz behintzat informazioaren eguneratzea. Eskerrik asko itxaso Leon, eguerdiko 12etan informazio gehiago eta guk ere gertutik entzun eta bizena izango dugu Egoibelategik dakarren testigantza eta bertakotasun hortatik gure informazioaren arian ekartzeko duen. Aurrera egingo dugu bigarren kafean entzuleok 11:05 minutu ditugun honetan. Arbolapean urtero bezala batu gara, falta direnak gogoan. Ospa dezagun bizitza, gaur gauean, gaur gauean, gaur gauean. Loa eta Laiari gara entzuten eta segituan gurekin izango ditugu Loa eta Laiako kideak, baina entzuleok eskatu diguzue gorroto duten kantu horietakoren bat gehiago entzutea, eta bat gehiago eskiniko dizuegu eta segituan egingo dugu saltu urrengo gaiera, baina Neko Iturbe gurekin dugu. Hainbat kantu dauzka esku artean eta horietatik batzuk gordeko ditugu, ez dakit bihar edo astelenean gure entzuleekin elkarbanatzeko. Nik urrengoa enuen espero sortzaile gorrotu duten kantuen zerrenda honetan, Benetan, Bai, eta gainera oso gorroto fuertea, Kurko Benek abesti honekiko harreman toksikoa izan zuen, egia esan. Bestea gauza askorekin bezala. Eta abesti honekin gertatzen zena hainbestetan jarri zutela irratian eta MTVn eta garai hortako medioetan, Kurko Benek nazka hartu zion abestiari eta adibidez kontzertuetan etzen abesti hau jotzen. Batzuetan abestia jotzen hasten zirenean Kurko Benek aldatu egiten zuen, akordeak aldatzen zituen, letra aldatzen zuen, desafinatzen hasten zen, eta hasten zen nolabite abestia zapuzten. Eta orduan, hor ja nabari zen kontzertuetan bakarrik, ez bazen jotzen, etzelako jotzen, eta jotzen bazen, jotzen zen moduan gatikan. Beraz, bai, Kurko Benek abesti hau benetan gorrotu zuen. Nitzat barkatu, baina deigarria da gauza bat, diskoa ateratzen dutenean, ez dute esaten hori. Milaka kopia saldu oskero, orduan esaten dute gorrotu dut abesti hau, gorrotu dut abesti hau. Baina promoan daudenean ez dute esaten, atera disko berri hau eta abesti hau gorrotu egiten dut. Nik uste ez dela gorrotatzen hasieran. Bai, eta gainera, Kurko Benek ere esaten du horren inguruan. Nik abesti hau gorrotatzen dut gehiegitan entzun detelko. Agian beste abesti bat argitaratuko balitzake single moduan disko honetarako adibidez esaten du Drain You, Nei Drain You abestia askoze gehiago gustatzen zait, letraz enez nazkatzen eta enez nazkatzen abesti hori jotzeaz, baina agian hori izango baliz singela etzen enuke erlazio berdina izango. Orduan nik uste hor dagola baita azpimarratzeko puntu garrantzitsu bat.
Bueno, Nirvanaren kantu aski ezagun honekin, agortu egingo dugu eneko, eta gordeko ditugu hor beste sorpresatxo batzuk, eta gorrotu dituzten beste kantu batzuk urrengorako, baina interesgarria nik, batzuekin imaginan ezaken, baina Smells Like Teen Spirit horrekin ez, eta, ulertzen dut nondik nora, eta batez ere, askotan musika gintza eta kantu gintza ofizio bezala izate horretan, daude pixkate zure barne gatazka kudeatzeko behar batzuk, eta uste dut gatazko horiek kudeatzea ere, badela musikariaren lana, eta hori ondo eginezean, kantuak gorrotatzen bukatzen duzula. Baina badira gehiago, beraz beste batean jarraituko dugu. Beste bostok horrez bali manago. Hori da. Eneko Iturbe datorren astelenean esango nuke, jarraituko dugu gai honekin. Ados, ba. Eskerrik asko. Son Goku, bere biziko espioiak, Artz txiki, Asterix eta Obelix, Lazkao txiki, Papirus, Xerezade printzesa, Autobus magikoa, Doraemon, Sakura kartak Sakura, Tintinen abenturak, euskarazko marrazki bizidunekin hazigarenok nostalgia puntu batekin oroitzen ditugu. Nostalgia ona, Gozatu dugunaren oroitzapenez betea. Bada, gure seme alabek, ilobek edo lagunen umeek ere hori esango dute azten direnean, badituztelako kalitatezko marrazki bizidunak euskaraz. Horietako bat da Loa eta Laia jaiotzez euskalduna eta familia osoarentzat egina den telesaiak 4. denboraldia estreinatu berri du. Oraingoan didaktika musikalean eta balio unibertsaletan gehiago sakondu dute. Eta gu izaeraz nahiko ume garenez, tarte bat eskaini nahi izan diogu. Proiektuaren ilustratzaile eta sustatzailea den Paul Caballero prest dugu telefonaren beste aldean. Egunon, Paul? Egunon denoi. Lehenengo galdera egin behar dizut, Paul, guk bigarren kafean gure gonbidatuei bi galdera egiten dizkiegu, eta aukera ematen diogu bietako bakarra erantzuteko. Beraz, nik egingo dizkizut bi galderak, eta zuk aukeratu, Lehenengo galdera da. Etorriko balitz, zinema zuzendari bat orain zuregana eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo duela, baina ezin duela jaio zinenetik orain artekoa kontatu, soilik etapa zehatz bat konta dezakela, ze etapa aukeratuko zenuke, hori da lehenengo galdera, agian hori aukeratuko duzu, baina agian bigarrena aukeratuko duzu. Bigarrena da, ea nola imaginatzen duzun, nola irudikatzen duzun, edo behintzat nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala, zure hileta. Beraz, nik bota izkizut biak eta esan bezala bakarrarekin konforme geratzen gara, Pelikularena edo hiletaren azuk erabaki zein erantzun. Jo, ez dakit nola erantzun horrei. Nik lehenengoa, zuzende etorriko balit, etapa bat aukeratzekotan, oraingoa aukeratuko nukenik. Oindan ikuste, egita, oindan ere bizitzako etaparik biziena. Eta, oindakadaz nik nire erabaki guztien ardurak eta dana, ordu niretzako super garrantzitsu da hori. Ze ona, apuntatzen dugu eta orain sakonduko dugu Loa eta Laiaren denboraldi berrian. Ze iritsi da 4. denboraldia duela 2 egun estreinatu zenuten eta ze sentsazioarekin iritsi zarete puntu honta? Oingo sentazioak oso onak dira, nahiko hasi gara, hasi inanetikona, eta, oin ja, telebistan egonda, eta, zuen motako irratitik, aurkezteko aukera izan da, superposik, ez? Orduan, oso vibrazionak dakaguz, eta ongo 4. denboraldi honetan, ikusiko dugu nola doan aurrera. Nik galdetu nahi nizuke, Paul, ea zurzaren gehiago. Laia, Loa, Niko edo Kian? Nik ikuste dut nik Loa naizela gehiago. Niretzako Laia da nahiko punkia eta Loa nire itxure. Nik ikuste dut nire izarra dela hori. Aipatu ditut nik hainbat pertsonai beraien izenak, ze hauek dira, protagonistetako batzuk aipatu dugulako Loa eta Laia badatorrela 4. denboraldi batekin. Estreinatu zenetik, ikusle asko batu dituzte, ikusle arpidedun, eta baita entzule ere, zenik aipatu dut,
musika dela oinarrietako bat, euskarazko marrazki bizudunak dira, baina baita musikarekiko zaletasuna sustatzen duten marrazkiak dira, eta abestiek sekulako arrakasta eduki dute, herrietan entzun ditugu festetan, leku guztietan, beraz loa eta laia aurkeztu nahi genizuen gaurkoan, eta zuekin komentatu zer dakarren laugarren denboraldi honek. Eta minutu batean galdu dugu konexioa Paulekin, baina orain uste dute bi kanaletan entzuteko moduan ere bagarela eta elkarrizketarekin jarraitzeko moduan. Ari ginen komentatzen, loa eta laia badituela hainbat hanka, ez? Bata zalantzarik gabe euskera dela, bestea, artea marrazki bizudunak direlako, baina hirugarrena garrantzitsua musika dela, eta orain laugarren denboraldi honetara, iritsi zaretela, ja nahiko zale amorratu batzuekin, ze loa eta laiaren abestiak festetan franko entzun ditugu, sekulako arrakasta ari dira izaten, ez, abestiek? Bai, gure sorpresako gehien izan duena da oparirik politena, da pasada bat. Hori ja entzuten ari da, baia kabalgata guztietan, eta gabonetako etxe askotan be abestu ginda, ezta? Baina, musika gure inguruan nego, beti, Josu badakizue, bera kantaria dela, bera komposatzailea dela, eta, bera oso goa ondoa zuen, musika izan bertzala, igual gure proiektuaren ardatza, euskararekin batera. Musika eta euskara hemen bi ardatze garrantzitsu. Hemen nik uste dut txalotzekoa dela nola ekin zenioten zuek proiektu honi, ezta? Nik aipatu ditut hainbat marrazki bizidun duela hamarkada batzuk telebistan eskaintzen zirenak, baina gero joan zen galtzen hori eta joan zen handitzen utxune bat, ez? Etxeko txikienentzako euskaraz sortutako marrazki bizudunak falta ziren, eta zuek utxune hori ikusi eta esan zenuten, bete egingo dugu. Hori da, guk nabaritzen gendun nola, oin ikusten dira, oindikan marrazki bizudun asko, baina guk ikusten genituenak, orduan, pentsan gerun, gaurko balorei egokitutako beste produktu bat ateratzen balin badagu, baita be, euskeraz jorratuz, eta gainera, euskeratik hasitakoa hori, guretzako oso garrantzitsua zen, ez? Laugarren denboraldia estreinatu duzuela aipatu dut nik, jarraituko duzuela musikarekin, musika ardatz dela, eta errepikatuko direla, ez? Aurreko denboraldietan errepikatzen diren hainbat, ohiko balioak, ez? Irudimena, berdintasuna, iraunkortasuna, hori ez duzuek galdu nahi izan. Eta horrekin jarraituko dugu, gainera gure lehengoa kapitula izan da musika ikasteko eta musika notak ikosteko abesti bat, eta bigarrean jorratuko duguna da STEAM ikasketen inguruko gauzak lanak jorratzeak umeak jakiteko zientzia loratu behar dela eta ikasteko beste gauza proposa dela be. Eta lagun berriak izango dituzte horretarako, nolakoak dira tinetaton? Tinetaton, oin dago prozesuan, azteko prozesu baten, Tinetakon izango dira, eskuz egindako eskulanak berez, eskuz egindako pertsonai batzuk, eta, nik uste dut beste ikuspuntu berezi bat emango diotela gure gaiei, ezta? Ze proiektu politiaguk benetan arte eskaini nahi genion ederra delako, eta niri txoritxo batek esan dit, boizin ere zerbait gertatu dela telesail honekin. Bertara heldu dela, guretzako sorpresa handia izan da hori, behuitzin egotea, badakigu boizen Euskadi komunitatea, Euskal komunitate handi bat dagoela, baina, bertara iristea guretzako, guretzako ja hundi da hori, osea, oso pozik gaude horrekin. Guari gara Paul Caballerorekin hizketan, baina taldea jende gehiagok osatzen du, ez? Aipatu dugu Josu baita ere, baina hortxe musikari eta abeslari gehiago badituzue inguruan. Gaina ezinbestekoak, eta leire dira abeslariak, eta euren ahotsak dira azkenian zuek entzuten dozuena, ez? Azken produktu horren ahotsak horiek dira. Eta gero musikaren atzean, Josuk egiten duena da konposatu, baina musikan magia eta azkeneko emaitza hori lortzen duena, David Sánchez damian dugu, eta pasada bat bere lana bebada.
Aizu, Paul, bide batez Leireri esan bigarren kafean hilabeteak daramatzagula Lorelei Green hemen elkarrizketa akustikoan izateko duela gutxi hitz egin dugu eta beti gabiltzan, aizu, gaur zuzenean esan didate ea noiz joango zaren bigarren kafera. Eazuk lortzen duzun desblokeatzea. Bera joatea, hori da. Zuen partez. Bueno, aipatu nabil, laugarren denboraldia estrenatu berri dela eta entzulei kontatu beharko bagenie nun ikusi dezaketen zer esan behar diegu? Oindako zuzenean beti, hasi ginean gainera YouTubeen, eta hori izan gure asmoa, zierako eskaintza zuzena ematea. Gero, oindala 2 urteia denboraldi guztiak makusin ditugu ere, ETV-ko makusin. Eta, nik uste dut, igandetan Euskal Telebistan ematen dituztela kapitulu pare bat goizetan. Eta, nahi izan ezkero zuzenekoa estrenatu dugu, eta zuzenekoa badakagu Getxon hilabete hontan, eta maiatzak 16an Galdakon. Eta nolakoak izaten dira zuzeneko emanaldi horiek, pentsatzen dut zuentzat ere ilusiogarriak izango direla ez, hor jendearen feedbacka zuzenean entzungo duzue. Oso, probatu genuen amurren pasadan astean, eta izan zen pasada bat, gainezka egon zan aretoa, eta polita da, bertan ikusiko duzuelako nola besten duten benetan gure bi abeslariak. Lorelei Green, Leire eta Ane bertan dire kantatzen, eta bere alboan, holan txiki eginda marioneta batzuekin, badauze Loa Talaiaren panpilak ere, eta, atzetik, bideoak ematen ditugu, zuek kantatzeko karaoke baten moduen. Ze ona. Paul, eskerrik asko gurekin hitz egiteko tartetxo hau hartu izanagatik, esan bezala entzulei luzatzen diogu gonbita Loa eta Talaiaren denboraldi berriarekin gozatzeko, eta aizu, espero dugu, zuek nahi duzuen bitartean behintzat, iritsiko direla denboraldi gehiago. Bai. Gogoak diren bitartean, denbora dagoen bitartean aurrera ingo dugu. Zuen bultzada be oso handia izan da, eta gure orain asko diren jarraitzaileen be bultzada super handia da, hori izaten dugun bitartean, aurrera egingo dugu. Paul, mila esker eta jarraituko dugu harremanetan, eta jarraitu sortzen, eta jarraitu aurrentzat euskaratik eta pedagogiatik horrelako lanak egiten. Mila esker. Bale, zuei agur. Entzuleo, goizeko 11:21 minutu, bagoaz aurrera, gai gehiagorekin, bixi eta gozo. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Mendebaldeko kostaldean gizon arrotzak ditut ikusgai. Aitzakia baliatuko dut hemen lotura bat egiteko, ze indiokarrek galdetu du txatean, Inigo, zuk badokazu kantaren bat gorroto dezuna? Ez etorrelako pelotazorik inoiz jo indioker kurko benen azalean jartzeko, baina ez esango nuke, eta agian gehienetan kantatu dudan abestia edo gehienetan nolabait eskatuta edo kantatu dudan abestia izango da entzuten ari garen hau. Ametxen garaia burain Hain zuzen ere Sahara herriari eskenitako kantu bat delako, ez da bakarra postal kolekzionistak garen on errepertorioan, baina bai da egia, izan Kristina Berasainen Sahara herriaren inguruko liburuaren aurkezpenetan, izan Sahara ekitaldi ezberdinetan, askotan egokitu zaidala kantu hau jotzea, eta oso gustora jotzen dut, ez dit xarmari galdu, egia da, ziurrenik erabat identifikatuta sentitzen jarraitzen dudalako kantuan diodanarekin, Sahara herriak bizi duen injustiziarekin, eta lehen aldiz kanpalekuetan egoterakoan sentitu nuen sentsazio horrekin, eta da denbora iaia geldituta dagoela eta pazientzia eta nolabait autokontrol ikaragarria behar duela gizarte batek 50 urte betetzen ari diren honetan, kanpaleku batzuetan lapurtu dizuten herri hortatik urrun egoteko, ez? Ordu nik ez du sentitzen alako nekerik horrelako kantu bat kantatzeakoan, naiz eta askotan baiden
nolait eskatuta edo jotzen duzun kantua, baina benetan gustora egiten dut. Eta honek aitzaki emango digu entzuleok, nik kantu hau sortu nuen Saharari kantari lehiaketarako, artean postal kolekzionistak, oraindik postal kolekzionista etzenean, kanpalekuetara itzuli, bertan jotzen aritu ginen dunetan, Daglako kanpalekuan, Fisahara jaialdiaren baitan, Betustan Morla taldearekin batera, eta bar, eta egia esan, gauza oso politak eman dizkit kantu honek, esaterako, jo dut, kursa lantzokian kanta honi esker, joko dute Eusko Legebiltzarrean Frente Polisarioari eskaintzeko kantu hau hemendik hilabete ingurura, eta otsailaren 28an izango gara, Euskalduna Jauregian, Saharari kantari hainbat euskal artista, tartean niri egokitu zaite egotea eta gustora gainera kantu hau eskaintzen, baina bertan izango dira Einaute Elorri eta Aziz Abrahim, Mikel Urdangarin, Sua Enparantza, Olaia Intziarte, Itziar Ituño, artista mordoa, eta guk sarrera bi dauzkagu zuen artean zozkatzeko, eta zozketa hortan parte hartzeko goiuri gure Instagramera sartu, eta bertan Laister berriro igoko dugun storytxo horretan idaztea besterik ez zaie geratzen. Baina idatzi behar dute, ea zergatik joan nahi duten kontzertu berezi honetara. Arrazoi asko daude, kontzertura joateko, baina gu jakin nahi dugu zuena zein den, eta horrekoan esan genuen, erantzun guztiak direla balekoak, joan nahi duzu, Saharare herriarekin loturaren bat duzulako, joan nahi duzu besterik gabe, ez dakit, Olaia Intziarte ikusi nahi duzulako, joan nahi duzu egun horretan ez duzulako planik eta lagun guztiek abandonatu egin zaituztelako eta behar duzulako planen bat zure eguna betetzeko, arrazoi hori ere, baleko emango dugu ez, eta esan bezala, denak entzun nahi ditugu, zuen arrazoi guztiak entzun nahi ditugu, eta gero erantzuten duzuen artean zozketa egingo dugu. Egia da, momentuz jaso ditugun erantzun gehienak poetikoak izan direla. Bueno, Saharari kantarik zerbait badu poetika da, ez? Erresistentziaren poesia. Esango nuke aipatu ditugun artistetatik aratago ere poesiarako espazioa izango dela. Jon Maia Soriare bertan izango da, eta Jon Maiak, hitz egiten duen bakoitzean ere, poesia aruntzko joera hori oso berezkoa du. Beraz, oso egun berezi izango da, otsailaren 28ko hori, eta guk gonbidatu nahi zaituztegu, bertan egotera. Gure Instagramean sartu, eta bestela, Euskalduna Jauregiaren webunera jo, eta Saharari kantari otsailako 28 Bilbo Euskalduna Jauregian, bertarako sarrerak eskuratzea, besterik ez duzu. Aurrera goaz, azken gai bat, eta segituan, gure gaurko azken gonbidatu ere, dagoeneko prest daukagu hemen, bigarren kafeanen laborategian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gauza ikaragarria, gure erregela, ez alduzu uste denik larria, hola banatzea pastela, hanzten gaituzte ez da berria badakigutak. Aste bidira, Euskal Herrian Euskarazek agerraldia egin zuela Bilbon. Euskal zaleak urtarrilaren 31an Baionan mobilizatzera dituz. Zergatia? Bada hemen testu inguruak. Aspalditik euria ari du zergira ari gu ongi dakigu Euskal Herriaz mintzo zaizki. Joan den iraiaren 27an Euskal Herrian Euskaraz mugimenduko laukidek Euskaraz bizi nahi dugu margotu zuten Pirinio Atlantikoetako departamenduak Baionan duen egoitzan. Hala euskaldunok jasaten dugun zapalkuntza gaitzetsi zuten, bi ideia nagusitan jarri azpimarra. Alde batetik, frantses estatuko agintariek euskararen alde diharduten erakundeak ez dituztela ekonomikoki behar bezala laguntzen. Eta bestetik, Euskal Herrian euskara bigarren mailako hizkuntza bezala tratatzen dutela. Dira handiagoak ditugu mugamentalak, eta beri begira aski argira. Ekintza horregatik datorren otsailaren 5ean 4 militante horiek Baionako auzitegian epaituko dituzte. Euskal Herrian euskaldunok bigarren mailako herritarrak bezala tratatzen gaituztela salatzeagatik epaituko gaituzte. Gure eskubideen alde borrokatzeagatik epaituko gaituzte. Euskaraz bizi nahi dugula, aldarrikatzeagatik epaituko gaituzte. Halaxe diote protagonistek. Txikiegiak.
Euskararen herrian euskara baztertua, zapaldua eta gutxietxia dela horixe salatzen dute eta legalki egiten ari direla zapalkuntza hori. Lege bidez ari dira euskara eta euskaldunak zapaltzen, egungo legedia, bidegabea eta linguizida baita. Horregatik desobedientzia eta jarrera intsumisuak indartzen jarraitzeko deia egiten dute antolatzaiek, lege bidegabei eizbaitiete obedientziarik zor. Eragaiaren inguruan aritzeko eta larunbateko manifestazioaren nondik norakoak agertzeko gurekin dugu telefonaren bestaldea Intza Gurrutxaga, Euskal Herrian euskaraz eragileko kidea. Intza, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Eskerrik asko. Bueno, lehenik eta behin jarri behar dugu pixkat testu inguruan, saiatu gara hori azaltzen, iraiaren 27 geroztik, hemen bueltaka dabilen gai bada, ezta? Euskaraz bizi nahi dugu bezalako mezu, ez dakit, eder, poetiko eta eraberean nolabait norbaitentzat oso molestoa gerta daitekeena ere pintatzeagatik, hortxe dagoela, ez? Mugimenduko lau kide ongan daukazuen, salaketa hori eta paiketa hori, otxaiaren bosta bueltan da, eta ez dakite horrek ere pixka bat urduritasunak edota kezkak areagotu dituen, edota lasai zaudeten gai honen inguruan. Egia esan aipatu duzu, ez? Ze aldarri simplea eta aldi berean komplexua. Euskaraz bizi nahi dugu hori. Azken finean, guk sumatzen dugu, ez? Euskaldun oro gure egunerokoan milaka oztopo topatzen ditugula euskarazteko autua egiten dugun aldiro. Eta hain justu hori da, aldarrikatzen duguna eta aldarrikatu nahi duguna. Eta saiakera hori egiten dugunean, orduan datoz erasoak, orduan dator gatazka, eta pixkat hori izan du helburu baita ere, 27an egindako ekintza hark, nolabait berriro ere maigainean jartzea, euskaldunok bizi ditugun zailtasunak eta bizi dugun zapalkuntza hori, eta behin hori egiten dugunean, badator berriro ere represioa eta badator euskaldun aurkako legedi hori, argi berriro ere euskaldunok epaitzera, eta gainera apirilean beste bikidek izan genuen epaiketa bat, eta hor argi ikusi zen, ez? Legediak zapaltzen gaituela eta gainera epaitegian barnean bertan ere gure buruak euskaraz defendatzea ukatzen zaigula. Beraz, otsailaren bostean zer gertatuko den ez dakigu, baina aurrekariak ikusita, esperantza gehiegi ere ez daukagu zentzu horretan urratsak emango direnik. Iraiaren 27ko ekintza hori, aipatzen duzu ez, pixkat desobedientziaren edo jarrera intsumisuaren baitan koka dezakegu. Horrelako zerbait egiten denean, neurtua izaten da, badakizue, Intza horrek ondorio legal hauek ekarriko dituela, edota nolabait ez ustean harrapatu zintuzten honek? Ez, bilatua izan zen, bezala, azkenean desobedientzia ekintza horien bitartez uste baitugu, eta hori alik eta maila kolektiboenean egiten badugu, alde batetik, zapalkuntza horiek oso agerian geratzen direla, eta beste alde batetik horrek emango digula, desobedientzia ekintza horiek emango digutela benetan aukera euskararen egoera hau aldatzeko. Karo, hor, zuk aipatu izan, garrantzitsua da baita ere neurtzea desobedientzia ekintza horien ondorioak, eta aldi berean, ekintzaileekin, argi aztertzea, eta bakoitzak emateko prest dagoen hori, ongi baloratzea, etor litezkeen ondorio horien aurrean gero erantzun ahal izateko. Eta hor, ekintza honi dagokionez ere, aztertu ziren egoera horiek, ekintzaileek hartu zuten horri aurre egiteko, borondatea, eta beraz, horrekin goaz bai. Manifestazio hori larun baterako deitu duzue, esan da bezala Bilboko agerraldi horretan, eman zenuten horren berri. Pirineo Atlantikoetako departamentuak Baionan duen egoitza itzinean, eguerdiko 12etan. Bertan, ez dakit nolait, auzipetuen ganako babes mezua, baina batez ere, instituzio frantsesekiko salaketa eta aldarrikapen ekitaldi bat ere, uste dut, biak nolabait biltzen direla Intza.
Bai, hori da. Azken finean, uste dugu, zuzenki seinalatu behar direla, gaur egun Euskaldunon eskubideak zapaltzen dituzten arduradun politiko horiek, Baionan izan zen ekintza, zehazki seinalatzeko Euskal Herria nahi ez da ere administratiboki bitan zatituta daukagu, hor beraz, alde batetik Frantziar estatua dago, eta beste aldetik Espainiar estatua, eta horiek beraien hizkuntza politiken bitartez eta beraien konstituzioen bitartez une oro Euskaraz bizitzeko gure nahi hori une oro oztopatzen digute, beraz uste dugu garrantzitsua dela bi estatu horiek seinalatzea eta ekintza horren bitartez neurri batean hori egitea izan zen asmoa, eta beste alde batetik esan duzun modura elkartasuna adieraztea kide hauei, izan ere, horrelako prozesu bat, epaiketa prozesu bat pasatzea, ez da inoren gustoko prozesu bat, eta garrantzitsua da, lehen aipatu dudan modura, kolektiboki babes hori sentitzea, azkenean laukidek egin dute ekintza hori, baina ekintza hori ez da euren individualki eurek duten eskubide hori aldarrikatzeko, baizik eta Euskaldun ororen eskubideak aldarrikatzeko egindako ekintza bada, beraz, hor garrantzitsua da, babes hori sentitzea, gainerako euskaltzaleok ere geure egitea nolabait eurena den epaiketa hori, eta beraz, larun bateko hitze ordu hori, neurri horretan bada baita ere, naiz eta laukide horiek epaituko dituzten, euskaltzale oro gaudela aldarri horren alde, eta zentzu horretan babes hori izango dutela, bai epaiketa prozesuan eta gainerakoan ere. Zalantzarik gabe, Intza Gurrutxagamendik besarkada bat auzipetuei eta besarkada bat Euskal Herrian euskaraz eragiletik augustia sustatu, bultzatu, eztabaida mahai gainean eta kaleetan jarri eta erresistentzia nolabait keinu horiek ere gauzatzen ari zareten hoi, jarraituko dugu harremanetan eta jarraituko dugu nolabait auziak ere egiten duen bidea aztertzen. Eskerrik asko eta tira, larun batean ondo joan dadila guztia. Bai, mila esker zuei. Eta eskaigoki boikota, jater, master, ena izanen oien maizter, laster, bazter baten geldituko dira eta zer, manaieran kera alfer, oiekin ez dut hartuko placer, alaber seme, alaber honek ez dizkie beteko biklatere, zote duten zuten deia, olakorik zuten deia, eia, 2008 gainditu alditu. Entzuleo, goizeko 11 eta 36 minutu ditugu, eta bagoaz esan da bezala, gaur hemen gurekin estudioan, eta aurrez aurre izango dugun, gure azken gonbidatorekin, lasai eta goxo aritzera. Geratu hemen gurekin, naiz irratien. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Urteko lehenbiziko inauteria, urteko azken inauteria izan ohi da. Bitxia ez da? Abenduaren 31ko gauean, Iruñeko bizilagunak mozorrotu egiten dira. Urte bat agurtu eta beste urteari hasiera emateko. Orduan, urteko azken orduak eta urte berriko lehenengo orduak mozorrotuta pasatzen dituzte. Egun gutxiren ondoren iristen dira uitziko inauteriak, ofizialki urteko lehenak izen hori jasotzen dute. Urtarrieko 10aren bueltan izan ohi dira eta. Ondoren, zerrenda luzeagoa dator. Leitzakoak, Sunbiakoak, Zubieta, Ituren, horrela Euskal Herriko mapa pixkanaka mozorroz betetzen da. Eta gaurkoan, inauterien inguruan hitz egin nahi dizuegu, baina gu tolosarregiak gara, horretaz hitz egiteko eta beraz gonbidatu ezin hobea ekarri dugu gurera. Isabel Agirre Sarobe, egunon Isabel. Egunon. Tolosarregia gara gu, Bai, guri inauteriak aipatzen ditugu eta guk Tolosako inauteriak bakarrik ditugu buruan eta hori gainditu egin behar dugu inauterik gehiago daudelako munduan. Bai, alaxe da. Eta Euskal Herrian. Bai, baina egila da Tolosako inauteriak, okate bere pixua, Danok pixka bat bedatzen ditugu Tolosako inauteriei. Baina gaurkoan ez dugu Tolosako inauterie, erreparatuko diegu, baina ez gara horretan oinarrituko
Hala ere mai inauterietaz hitz egingo dugu. Bai, baina usurbilgok, jongo gara usurbilea, eta, Isabel Agresarorekin batera, bidaitxo hori. Nik, Tolosakoa aipatzen, esango nukela, claro, frankismo garaian, esan dezakegula, bakarrak izan zirela, edo gutxienetako batzuk, ez, Tolosakok mantendu zirela. Hor, beti inbadaina bardura bat, eta da frankistek inauteriak nahi zituztelako, egia da. Batzutan kontatzen dugu, tolosarrismotik kontatzen da, hemen frankismoan ere inauteriak egin ziren, erregimenari ziria sartu izan bagenio bezala. Eta hemen egin zena zen, gaur egun herriko... Fiestas de primavera. Bai, hemen, abizen ondo euskaldun askoren aiton amonak ondo frankistak ziren, eta frankista haiek euskaldun xamar eta inauteri zale izan da, parrokoa engainatu zuten nolabait fiestas de primavera egiteko. Wenceslao Mayorari. Bai, jauna. Historikoa da, bai. Den dena kontatzen hasita. Esan edudana da, akaso igual, azken urtetan, azken, ez dakit, amarkadatan, edo, pixkanaka, Tolosakoa igual jundala, ez dute esango desinflatzen, baina beste realitate batera iristen, eta bitartean hainbeste herriko eta hainbeste lekuko inauteriak, hasi gindirela, edo izugarrizko, ez dakit, lertu direla, edo ez, handitu direla, handitzen ari direla, sendotzen ari dira. Eta kasu usurbilekoak izan daitezke, ez? Eskarrik asko gure herria horre ere du gisa hartzeatik. Earki puztu dateko hemendik. Baina egila da, horrarraz guztiak azu, pixkanaka txerripizten du diala inguruko inauterik, eta usurbilen nik dakidanez aspaldiko inauterien berri ez daukat. Izan nere gurasoak ez beti usurbildarrak, ni bezatet emezela imigranti da, ala bat. Eta orduan, pixkanaka, oandala, 30 urte inguru edo hasi ginean usurbilen, inauterik ospatu nahian, eta larun bat horrekin, ez da? Eta pixkanaka urtero mantendu inda. Eta oandala urte batzuk, pixka bat, pustu ingenitu, inauteri horiek. Eta ja ez da bakarri larun bat ageatzen, ostiralare bai. Guia, hortxe egea, inauteri potolo xamarra ideakin edo, bai. Eta hemendik horreago, umek hasiko dira esaten, beti danik izan da, tradizioa dala, eta beti horregon direla, ez? Mira, hoxe da gure naia. Bai, hoxe. Hoize bitxia izaten da, nik gogoan dut Gabonetan gertatzen dela, nik nire txikitako Gabonetako argazkietan Mari Domingirik ez dut topatu inon, eta ez dut gogoan, beti niri kontatu izan didatena, olentzero bakarrik bizi zen mendian, eta bakarrik, eta gero urteekin Mari Domingi agertu zen, zegoen, baina garrantziak gehiago hartzen joan zen, eta orain nire lagunen seme-alabek ikusten balin badute, marrazkiren bat, marrazki zaharren bat edo, olentzero bakarri dagoenak, esan egiten dute, eta non dago Mari Domingi? Eta hor, sartu da, ez? Gaztetxoenen buruan, Mari Domingiren figura, eta inauterietan berdina gertatuko da Usurbien. Bai, hoxe, baina Usurbilen, ze pertsonai ederra sortu dan, ze gure herriko armarrian, agina, zuaitz agertzen da, eta barkatu aginarrak, baina Usurbiliko armarrian agina agertzen da. Epa, lokatza hemen, lokatza! Eta agin horren itzalpian edo, basurde bat. Epa! Eta ordun, ze pertsona izango deu Usurbildarrok? Urde izena jarri die, ez gizaki, ez animali alako nahasmen bat, eta Usurbilen, urde pertsonaia agertuko da, eta beldurtuta gaude, ze asmokin etorrikote dan. Eta, nolakoa da urde, ez dakit bildurgarria umentzat, ez dakit biurria... Bastarrak nahazten ditu noietako bat. Eta gainea zenei deu inauteri eta danankaz gora jartzia, eta gainea badakit pixkanaka, herriko ume batzuk hasi diala esaten, haunditan beraiek urde izena dutela. Eta urde iritsiko da ostiralean edo larun batean? Ostiralian, beraz, egun ederrak datozkigu. Eta pentsatzen dut, herriko guzti mozorotzen direla ere, ongi etorri hori emateko, edo, ez dakit ongi etorria edo. Bai, da alako nazmena, ez dakigula garbi ongi etorria dan, edo usatu nahi dugun, baina aldi berien nahi dugun behakineon, eta betikua biurrikeri gaztekeria don hortan, ez dugu parti izan nahi, baina ikusi nahi dugu, ez da? Eta azkenian, horri biltzeia.
Eta bai, ostiralian, mozorro batzuk egongo dira, pertsonai batzuk bai, eta, bueno, gomidapena da, herri osua, etorra daitezela, kale jira hortan, urdere behar txiki bat izango degulako, ze urtero deskalabur bat gertatzea, eta orduan ostirala horrekin, urderen laguntza beharko dugu gauzak, esan dezagun bere lekuan edo jartzeko. Bai, eta bueno, herriko jende asko hartuko du parte. Aspalditik handatoz horrelako pertsonajek, inauteriekin lotuta. Nik ezagutzen ditut Italian, edo Asturiasen badago beste bat, edo Galizien, edo horrelako beti animalekin lotuta, eta hori, ez dakizu, bihurri direla, baino majok dira, maitagarrik dira, baino bildurra ematen dute, denet nazmen hori komedialartekin lotuta, kaso. Bai, hor da, egila, gezurra, fikzioa, eta aldi berien nahi bat dao, eta gu hausartzez gen hori, pertsonai horrek egiten ditu. Bai, hoxe, eta, zorionez, pixkanaka egia jasotzen Europako herri ezagun eta ez ezagun pila batetik inauterin berri. Eta danak, baino, emateu, berdina diala, ezta? Leku beretikan sortuak baiala, eta horrek esan edu, danak elkarri lotut gaudela, eta alako oinarri berdin badaukagula daun artean. Asko kultura animestekin, eta ez, askotan lurrarekin lotuta animalekin, gure... Urteko zikluakin, gauza ederra daude. Eta lehen esan dezuet Tolosako udaberri festa horiek ospetsua, nik aurkitu dut. Bestak neidota bat, bakizue horipean liburua Xamar izeneko gizon batek aterazun, eta, inguruko hainbat gauza komentatze ditu, ezta? Eta noski, badao arlo bat inauterik. Eta ze aurkitu nun, eta 20. mende hasieran, Tuteran edo inguruan, herritarrek inauterik ospatu nahi eta ez zu omen zuten usten. Ez dakigu agintarik, Eliza, edo, danak ustartuta egon izan dira beti. Eta zein zuten hauek, herritar hauek, nola ingo zuten, inauterik gabeko urtia. Balkatia, inomen zuten gatibu jarri, eta hasi omen zen inauterik ospatzen, eta berandu zanian, herria erabat ospakizunetan zenean, ordu naskatu mentzuten alkatia, eta segurazki guarez hartuko zan festetan. Ideia ona, apuntatuko dugu. Bai. Eta beste bat, inauterien inguruan zenbat gauza, zenbat, nola esatea, galazitako festak, eta, baina ez da hoain dela 100 urte bakarrik, aztezea, atzea jun, da beti onda alako zino ospatu inauterik. Ta, bira, aurkitu beste liburu zoragarri hortan, 1900 batian, holaxe da, pentsa ze garaita guaztin, Iruñean, mozorrotzen hasi baino lehenago. Oida, urteko lehenengo eta azken inauteria. Hoi baino lehenago, omen zien inauterik, eta ordune bai, nola ospatzen zien, eta ordune omen zauden arau batzuk, ez dakit zertaz ezin omen za mozorrotu, beste honetaz ez dare, eta gero gaio dator berrez gure gana ohitura hoi, ez da? Ezin parrain, ezin parodiak egin, abar. Nun bait, 1900 batian, Iruñako apaiza bat, mozorrotu omen zan, hartzapez pikuz edo. Eta harrapatu omen zuten, eta 2 urtetako rebesteratu omen zuten. Eta gero urte bete ezin egin bere lanak, gero izunen bat ordaindu omen zun, eta eta gaur egune, kasik egoera hortan gaude. Aztezea pentsatzen, ontaz mozorrotuko nez, ezin omen da. Eta beste onda, ezin omen da. Ordu nezge, zertaz mozorrotuko? Paisa gisa joa, 2 urte erbestean mozorro batengatik. Pentsasazu. Ez da deabroaz mozorrotuta ere, izo? Hori da. Nire etxean azte santuari beti deitzen ziola apaizen inauteria. Bukatu da geureak, kuaresma zoi pasata, oain datoz apaizen inauteria. Bai, beti hor da de gauza batzuk. Garizuma baino lehenago, beste leku batien aurkitu dute bai, 3 ostegun lehenago, Garizuma baino 3 ostegun lehenago, ez tegiz herritan ospatzen ez du jartzen oso garbi herritan zan, gizazemez,
beste ostegun bat emakumez, eta beste bat ororez edo denotaz. Eta omentza, lehenengo ostegun hortan, gizonezkoak, mozorrotze omentzian, bakizu, musua zikin dona alakoa, eta jute mentzian, emakumeen atzetik, nesken atzetikan, alba zuten musua zikintzea, edo musu baten bila, edo gerritik eustea, jakintzazu, ez? Eta noski gainontzekoak iesita mentzuten. Baina urrengo ostegunien emakumezkoik egiten mentzuten. Bereak zikintza mentzen da jute mentzian gizonen atzetikan, harrapatzea. Eta 3. ostegun hortan, iefala, danak festa berian sartuta. Denak batera. Bai. Nik topatu non duela hilabete batzuk liburu zar bat, hemen Tolosako auzo elkarte batean zeukaten gordeta, eta esanien, eraman dezaket pixkat irakurtzeko, eta bai, bueltatzen badiguzu, bai, bueltatu egin berdet, bai indik ez du bueltatu, eta bertan agertzen ziren, Tolosan bertan argitaratutako liburu bat zen, eta bertako pasaiza batzuk, eta bitxi egin zitzaidan, ez dakit zein auteritaz ari ziren, haian duela 100 urteko inauteritaz, eta alkoholaren kontsumoaren kezka agertzen zen, eta esan nuen, begira, orain ere, kezka horrekin ez da kontu berria orduan, orain kezkatuta ibiltzen garenean, inauterietan gehiegi edaten dugula denok, eta orduan ere, liburuan dokumentatuta dago, alkateak kezkatuta zegoela alkoholaren kontsumoarekin. Era bat, ni baukat beste liburu bat etxe, eta arazoak como que perpetuak dira, mantentzen direla, ez? 60 hamarkada eta baita agertzenak eske gaztek ez dakite ospatzen, eta gu bai, ez? Edo, beti zer releboa, nola jarraituko du festa hau gazteekin, gazte hauekin. Eta gaur egun askotan entzuten da hori, guain dela 10 urte berdina entzuten zen, eta nola jarraituko dute gure festa honekin, gure gaztek ez dakitela ospatzen. Bai, hori gauza askokin gertatzen da, Katxisla. Usurbil nebako ze horrelako hori, guztiz kontrakoa, venga, guazen urderi kaina ematen eta denok aurrera. Bueno, esperantza hoxe da, ostialetikan ja hastiadanak dantzan, eta pixka bat, gure zurruntasun hortatik ateratzia, ez? Ze hori ere beste kontrasan bada, irutzezet gizartia geroz eta zurrunago daola, geota epelago daola, ezin diela lehen esan dituten gauza horiek egin, ez? Norbaitaz pixka parpixka batekin, gero gure burua eta azparregin, eta orduan jendei kosteite zaio pixka bat, dantza pixka bat egitiare. Ez balima dago araututako pauso batzuk, dantza libre hortan, koste ite zaio, eta ia, animatzeian. Hori gure etxean, igual que zan, inauteria, hau deitze zan nire etxean donostizazioa. Ara! Tolosako inauteria donostizatzen ari da. Bai, ja bufonesko puntu hori galtzen ari da, ja azal oso fina, oso polita dena, dantzak eta ez dakiz zer, eta bai, donostizazioa ditzazala nire etxen. Barkatu donostiarra. Osi, zaberizun donostiarrak asarretu bimo zaizkizu agian. Barkatu. Bai, baina beti dago kezka hori, eta pentsazazu azkeneko bileretan, behin batek botazun usurbilet. Baina hoi, ite bali madeu, igual ez digut eutziko udaletxekoak eta batek esan zion. Bueno, a ber, justu hoixe bain behar duna, inauteri baldi madia, ez da? Ez gauza gertatzeia. Entzerratu alkateari. Hori da, mira, hori hartuko dugu dena ontzat, venga, ala. Izango inauteriko lehenengo aktua izan barzan hori, ez? Alkatea kargutik kendu, eta... Eta bain 3 egunetan gu aginduko dugu. Hori da. Bueno, guk aipatu genuen, asteartean aritu ginen hemen kolaboratzaile batek aipatu zigun Julen Unonoek, ez zirela ados jartzen laguntaldean mozorroarekin, ez? Eta, berak aipatu zen mozorro batzuk, agian iraingarriak ote diren, ala ez, eta aritu ginen hemen aipatzen aurten, espero dugula, horre ikusten dugula jende asko Maduro presidenteaz mozorrotuko dela, ez? Gertatu denaren gatik, eta aipatu genuen hemen, bueno, hori ere, inogozuk esan zenuen. Bai, badela, ez da egit, herrialde baten subiranotasunaren aurka egindako, ez da egit, eraso, kolonialista eta imperialista baten inguruan, barre egitea, ez? Eta hori norbaiti ere iraingarria irudituko zaio. Bai, ez da egit. Bai, hori da betikua. Eta bira, aipatu dezula talde mozorro hoi, nahi, arreta mateit beti, nola taldia mozorrotu? Nahi baldima da, bai, baina norbaiten da baldima du bere kaxa mozorrotu nahi dunataz, badirudi aidala kontra egiten da, Inauterien espirituan ere ustez da, zu egun hortan
izango zea nahi dezuna. Amateuko oximoron dela ez, arauak eta inauteri, ez? Eta jartzen zela dugu hoi. norma gehi, bai kuadrian, bai famea ez dakit zer, bai oituratan, ez eski goizia joan behar da ez dakit nora. Hoi. Eta gero atxalde joan behar da ez dakit nora, porque beti danik izan da horrela. Eta askotan arautegi hauek, ez dute laguntzen inauteri espiritua. Auto araudi hau pixkat gainditzea lortut azken urteetan. Eta garai batean, nere burua igual behartzen nuen dianan egotera, badelako, nerezat, tolosago inauterian, igande goizan oso momentu polita, azken urteetan, hainbeste jende ikusi dut dianan, kosta egin zaidala gozatzea, eta pentsatut, jende gazte morda ikusi dut da, akaso, 15 urterekin eta 18 urterekin dianara doanari ere leku utzi bartzaio, eta goazen amaiketako egitea, eta gero harrapatuko dugu pixka beranduago txaranga, eta ez dakit, beharrezko itzordu horiek badirudienak ezin bestean bete behar direla, urteetan naiz txupinazuan egon, da azken urteetan, bai, bigarren kafean handi kontatzen dugulako, saio berezia egin ohi dugu, eta han egotea egokitu zaitu udaletxe barruan. Bueno, inauteriak erabat aldakorrak dira, eta inauteri bakoitzak emango dizkizu gozatzeko une ezberdinak. Gogoan dut, bi handara ondo helduekin, bi amonekin, dantzan, nire lagun bat eta bilok, ez dakit, aste hartitako dantzaldian hor Berdura plazan. Gustoraino gustorago haiek eta gustoraino gustorago gu. Inauteri hartatik, igual, oroitzapen politena horixe daukat. Banda jotzen, txarangak elkartuta jotzen, eta antxe dantzaldi txarangero horretan nola ibili ginen. Orduan, uste dut, araudi hori behintzat norberarekiko pixka bat hautsi egin behar dela. Gero egia da, taldean, batzutan kompromiso batzuk hartzen direla, eta ordutegi batzuk eta igual badaudela, baina pixka zurruntasun hori nik behintzat lortu dute gainetik entzea. Biraze harki. Igual gehiago disfrutatuko zuela. Benetan. Gainera, esango nuke horrela jaiotzen dira tradizio berrik. Nietza azken urtetan adibidez ja tradizioa da, ostegun gizenen, honea etortzea eta inigo hartzea mikroin alambrikoa eta txupinazoa joan, eta guemendik usten dugu txupinazoa han izan beharrean. Nietza tradizioa bihurtu da. Tradizioa zer dago, hausteko, aurten ostegun gizenean enago. Beida, igual ez nahi zetorreko. Ego naiz, Italiako alpeetan txilaba jantzita. Vale, oso ondo, baina inalambrikokin, ez? Hori da. Txistarra nire kontu. Horrelako gauzak nik uste ederrak izaten direla, eta jakin bar dugula, ikasi bar dugula, pixkat inauteriari, bere inauteri zen hori berreskuratzen. Nik uste baiet, bestela bizirik nola mantenduko da gauza bat. Ez badiogu guk jartzen bizitasun puntu hoi, ez da? Eta beti sorpresa egon behar du, edo, ez dakit gaina zirikatu eta nahi iruditu zait, urte batzutan, nire semia hasita daude, baina aurrak zienian, tokatzen zienien inauteri egunak, esaten ziren gelan, alakotaz mozorrotu behar dezu. Eta nire aurrenok alde zentzun unien nahi, baina nola alakota, zu jakimerko zuk zertaz mozorrotu nahi dezun. Eta gaina semiak esaten ziren, dik ez du mozorrotu nahi itzei gustatzen. Ni barrundikan haupena, nire zen saltxeragin. Baina gero, kontuatu nintzen urtetik urte hori ohitura bihurtu dela, eta orduan, gela bakoitza jomerdu alakotaz mozorrotuta. Eta orduan zatezu, nun dago bakoitzaren sormena? Hori egia da. Eta orduan ingo nukena eskolan bertan, ikastetxean bertan, parodiak egin. Eta horrenako gauza irakasletaz parodiatu. Etorri zait burura, ez du inauterikin zerikusirik, baina pixkat hildo beretik doa, izena esango dut, nire lagun batek egiten du lana Telefonika enpresan. Eta langile guztiak derrigortuta daude, urtean behin egiten dute, egun ostiral batean uste dut, egiten dute, egun berezi bat izena dula Dia de Voluntariado. Baina derrigortuta daude. Eta orduan, nahiko oksimoron, ez? Langile guztiak derrigortuta daude ostiralean etortzera, erreka garbitzera, voluntariado eguna delako. Baina nola, voluntariado eguna eta derrigortuta ezin da. Ez da batera garria. Insumizioa leku guztita. Baina hor beti dago gero, pixate, sormena, ez? Zuk egin dezakezu voluntariotza lan hori inauteritako ostirala baliatuta eta kaleetan, ez dakit, zabor batzuk bilduko dituzulako aitzakian, edo horrelako zerbait, ez? Eta txaran atzetik joan, eta tarteka hola, basoren bat hartu eta zaborretara bota. Hori egingo bagenu, zehazen nazka ematen duten gure herriak festen ondoren, Batzuk ite dut, itzalitzalian, egia dake badaudela batzuk nahiko gutxi, oso gutxi. Isabel, inauteri eta ipuñak aurkituzu zerbait? Bai, badaude, mordo bat, eta apostu ingo nuke, nahiz da niez izan oso apostularia,
ipuin bat leku bati baino gehiagotan errepikatzen dela. Orduan igual ez dut esango zehazki ze herritan, esango dut herri batian. Eta hau, bai, aurkitu detela herri inauterik liburuan. Oen dela gutxi argitaratutako liburu bada, aurrentzako bezala idatzita da ona, eta egileak institut oso ondo gogatzen, atxukarro da baten abizena, bi neskadia eta ilustrazioak Aitziber Alonso egindakoa dira. Dia Nafarroko herri inauteri batzuk, eta nik aukeratutena hauxe da. Herri hartan, eta urte hartan, negua gorra izan zen. Oso gorra. Eta jende gaztia zaitzeon inauterik ospatzeko. Ez dakit, zenbat edateko asmoa zaukaten, edo zaborra utziko zuten hemen edoan, baina gogozo dela inauterik ospatzeko bai. Eta orduan hasi ziren beraien zalapartak eta beraien musikak eta eskian baserrez baserri. Ibaian alde batian da bestian. Eta noski alako zalapartatetzen zuten, mendigain batian bazala ikazkin bat, eta entzun intzuna. Eta ikazkinak bere artian esan zuen. Nio, etorri dien jauterik. Ta nik baet gogua jendiekin hitzeiteko, ta kale jetxiko nez da. Gaina ne zagila ustuta dakat, ta banua aure ardoz betetzia. Eta ikazkinua, Martin izenekua, jetxi omen zan kalea. Zagila utxik zula. Eta bazeon taberna bat bere sotuan zagilak betete zituztenak, eta beti atia libre otezana. Ta Martin ikazkina juntzan zagila ardoz betetzea. Ondo betezun, eta txek, txurruta, trago bat hartuzun. Ta txek, bigarrena, ta txek, hirugarrena. Ta Martin baraurik zeon. Eta noski, ardo pixkatean da, burua alaxe jarri zitzaion, txori burukin, eta posposi jarri zan. Ahaztu zitzaion zenbat denbora bakarrik jontzan, eta nazi zan hijita aja. Eta alako batian, eskian zebiltzen gaztiek herri horbildu zian posposik, eta amaiketako bate prestatuta zaukaten herriko plazan. Eta Martin, juntzan seitun gazti hauen gana zagila bizkarrien lotuta zula, eta noski alako zikina zeon. Gio, usaiare alako xia botatzen zuen, eta nahiko eskortuta zeon, eta balantzak aziala, eta iztrabatukin hurbiltzen hasi zan, jende guzti hau, izututa aldeiten hasi zaion. Ai, Martin datorra! Eta Martin ikazkina bere zagila lotuta bizkarrian, zoietzun askatuko, korri batea, korri bestea, eta ikustezunean jendea korrika jutezala, beak pentsatuzun jolazien zebiltzala. Tordun, haure posposizioan, jiji, jaja, eta bati ze okurrituko, eta esan zion, Martin, pospalien abarkazarrekin, konejua dirudi bere bizarrakin, ja! Eta holaxe, bai bat zirikatu, bestia korrika, hola ibiliementzian, demora luzian. Ta gazte batzuk, makildan zeite zuten batzuk, makilek eskutan zituztela, ze okurrituko zitzaien zagilan ematia makilakin. Damba, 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 ta Martin, antxe gelditu zen, ez aurrea, antxe makortuta, eta jendiak ematen ziren, ai, zagila, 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 ai, zagila, puztuta, Martin, pospodin, abarkazarrekin, konejua dirudi, bere bizarrekin, eta alako batian, aspertu zian herritarrak, Martin lurrian antxe utzi zuen, eta bere honea etorri zanean, pentsatzeet, zagila ondo lotutazunez, bere zagita guzti, berrize, lanea jongo zala txondorra hua zaintzea. Eta alabazan edo espazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila, zure herriko plazan. Entzuleok, onarte gaurkoa, eguerdiko 12 eta 2 minutu gure informazio zerbitzuetako lankide lapurtu dizkigu minutu pare bat, baina barkatuko digute. Xabele Gresarobe, mila esker, eta laizter arte. Ala bedi. Mai Gorostiaga pozo datorren aster arte. Plazer bat, eskerrik asko. Oiuriz Izarandia, bihar arte. Agurego. Bagoaz entzuleok, zaindu asko.
Keep calm and bigarren kafea.